Mutrikun jaioa 1872an. Ondarroan hartu zuen bizilekua Juan Jose Manzizidorrek. Urpekarietan aitzindaria izan zen, eta laster zabaldu zen haren busto fama kantauri itsasertz osoan. Hori dela eta, Donostian, Alfonso Hamahirugarrena erregeari txalupa kateatu zitzaionean, berari deitu zioten ontzia askatzeko. Elizea sokaren bati lotu zitzaion, eta Giralda izeneko ontzia esatzera ez aurrera zegoen. Nahastea ikusita, dinamita erabil zezakeen galdetu zuen. Manzizidorrek galdera egin, kapitainak baietz, egiteko behar zuena, eta berak esan eta egin. Libratu zuenean, kapitainak zenbat zen galdetu zion urpekariari. Ezerrez, ez dut honengaitik sozik nahi, izan zen Manzizidorren jardezpena. Erregea jakin zuenean, ez zuela dirurik kobratu nahi egindakoagaitik, galdetu zion nola ordain zezakeen beste era batera egindako mesedea. Utzi Kontxako badiatik, zorutik, nik nahi dudana hartzen, erantzun zion Manzizidorrek bigarren ez pentsatu gabe. Eta alaxe hartu zituen urrazpitik, aingurak, kutsa zaharrak, txamponak eta bestelako gailuak. Indalecio Prietok eginarazi zuen Ondarroako portuko egitasmoa. Egitasmoa egin bai, baina ura ikusi zuenean, Manzizidorrek esan zuen, obra askoz merkeago egin zitekeela eta lasterrago, badia bera zikatzen bazuten, hormak jasota, urteetan beharrean ibili ordez. Ondo baino hobeto ezagutzen zuen portuko ondoa. Haren iritziak kontuan hartu zituen ministroak, hustu egin zuten badia osoa, zikatu eta horrelaxe lehorrean lanean ariko balira bezala egin zituzten dike berriak. Googleko artikuluaren arabera, Manzizidor herrian bertan hil zen, garabi bat moldatzen ari zela 1927an.